Sara Fantoa barrena naiz. Jone batzutan nire lehenengo pelikula da, Bilbon grabatu duela 2 urte, Bilboko jaietan. Duela ja urte batzuk, 2018an, nire aitak Gabon batzuetan eman zizkidan bere gaztetako egunerokoak. Eta orduan hasi nintzen eguneroko horiek irakurtzen, eta idatzi nien jarraian Nuri eta Nuriari direla beste bi gidoilariak pelikulakoak. Eta orduan hor hasi ginen ikusten, zegoela zeo zer, ikertu nahi genuna, pelikularako. Nire aita eta nire artean eraikintzen zen zubi horretan, iragana, gaur egun, nola irakurtzen nuen nire aitaren intimitatea, beldurrak, nahiak, gazteetan. Eta hori izan zen apur bat hasia, gero pelikulan geratu da ofa-hotz batzuen moduan pelikulan zehar, eta ere pelikulan egiten du lan hau, Jon eta aitaren arteko zubi bat, haien artean komunikatzen hasteko. Eta hori izan zen hasia, eta ere Bilboko jaietan grabatu nahi nuela. Jone 20 urtetako gazte bat da, Bilbokoa, bere aita eta bere ahizpa txikiarekin bizi dena, eta Jone eta bere aitak daukete harreman on bat, baina ez dira asko komunikatzen, Orduan Joneren aitak Parkinsona dauka, eta pelikularen hasieran ikusten dugu lan utzi behar duela, eta hasten da etxean asko egoten, Orduan haien harremana aldatzen hasten da. Bitartean dira Bilboko jaiak, Joneren via de escape, eta hor Jonek ezagutzen du Olga, izango dela bere udako amodioa. Eta orduan pelikulak azaltzen du nola gazte hau dauela bi mundu gauen artean, apur bat argia, bizitza eta etxeko egorarekin eriotza entre komillas edo gaixotasuna, eta nola argi eta iluntasun honen artean saiatzen da oreka bat topatzen eta apur bat beran orden ulertzen. Gaixotasuna, amodioa, laguntasuna ere, Jone ikusten dugu bere lagunekin ere kalean. Ere dago dolu bat, Jonek galdu zuen bere ama txikitan, Ez da hori Joneren konfliktua, baina bai ikusten dugu heriotza hori nola gestionatu zen, badauka eragina oraingo momentuan, Erabaki genuenean Bilboko jaietan grabatzea, alde batetik, ari ginen azaltzen gazte baten historia, eta orduan uste genuen dauden konpartzetan, que era la que más sentido tenía, como Jone gazte izan da, baina ere nik nuelako konexio bat Kaskagorrirekin, eta grabatzen dugu Kranban ere, eta nuelako Kranbarekin konexio bat. Intentzioa zen casting bat egitea, eta guk idatzita geneukan eta imaginatzen genuen Jone topatzea. Orduan, guk egin genion castinga pila bat aktoreri ere. Castinga zegoen zabalik aktorentzat eta aktoreak ez ziren neskentzat ere, eta agertu zen kasi bukaeran, agertu zen Olaia, eta hor bai eduki genuen bastante argi Olaia agertu zenean, izan behar zuela bera Jone. Ez nuela nahi haiek gidoia eukitzea, nik azaldu nien, nik Olaiarekin irakurri genuen batera pelikula guztia, irakurri genuen gidoi guztia batera, azaldu nion dena, baina bera zenez bere lehenengo aldia pelikula bat egiten, eta nik sentitzen nuen ez zituelako eduki behar, tekstu hori ikasteko baliabideak, zelako bere lehenengo aldia, nik egin nahi nuen prozesu hori berarekin. Elorrirekin eta Olaiarekin egin dugu lan bastante parecido. Nik bai Elorria agertu zenean esan nion Olaiari bere lehenengo objektiboa zela lagunak egitea haien artean, eta Elorri da superjatorra orduan gertatu zen benetan. Apur bat nahia zen haiek sentitza, evidentemente ari ginela pelikula bat egiten, baina hori ez zela garrantzitsuena, garrantzitsuena zela ondo pasatzea, batera zer sortzea, baina ez objektibo batekin hau egon behar da ondo, hau geratu behar da ondo, eta ondo da horrela, zeuden bide asko horra heltzeko, eta niretzat garrantzitsuena zen hori ulertzea eta egotea super lasai. Atxekaldean ditut oroitzapen asko, gaztetatik eta sobre todo rodajekoak pilo bat. Lehenengo grabatu genuena izan zen Kaskagorriko montajean, oraindik txosna montatzen zeudenean. Grabatu genuela hor eszena bat, panelak igotzen, eta bigarrena gogoratzen dudala gehiago izan zen txupinazoa, eta gero justo Kaskagorrikoak etortzen direnean Marijaia agurtzera, Marijaia azten denak rekorrido guztia egiten, eta errekara botatzera. Hori gogoratzen dut pilo bat, porque jendea zegoen bastante motibatuta, eta izan zen oso berezia momentu hori grabatu izatea. Erronkarik handiena nik uste dut dela soinuarena, azkenean pelikula bat grabatzen duzunean, egiten dituzu toma ezberdinak, plano ezberdinak, eta gero hori montatzen da, Orduan,
dagoenez denbora guztian, pila bat musika, pila bat zarata, ezin duzu grabatu normal, digamos, ze ezin duzu egin plano bat, beste bat, plano bakoitzean soinua delako ezberdina, ez? Eta dago musika bat, orduan hori izan zen erronkarik handiena uste dut, kontzertuetako taldeekin hitz egitea, baimen askatzea, playlist bat sortzea lagunen musikarekin, eta hori eskatzea Kaskagorrin eta Kranban musika jartzeko, ez? Eta pentsatu nola grabatu behar benuen, zarata guzti horrekin lan egiteko, bai material finalean, bai gure artean. Ze geunden oihukatzen, mimika egiten, eta hori nik uste dut hori izan zen azaiena. Olako giro baten grabatzea da oso jebia, bukatzen genuen super nekatuta, rodajea bukatuta gero egin dituen 3 egun jarraian. Da oso neketsua, baina ere da oso berezia, daukazalako kontekstu super erreal bat, eta kaosa eta como el azar hor dagoena ematen dizkizu egoera oso bereziak, eta hori hor grabatu ahal izana eta aprobetxatu ahal izan da, niretzat izan da oso berezia eta oso polita. Gauza da guk grabatu genuela pelikula, ideia batekin, geneukan super argi zera saldu nahi genuen, geneukan oso argi zer egin nahi genuen, baina ere geneukan argi eman nahi geniola pelikulari libre izateko espazio bat. Rodajean grabatzen genuenez jaietan, grabatzen genuenez elorrirekin edo aktoreak ez ziren pertsonekin, eman genion espazioa asko como kaosari, azarrari, eta orduan hor sortu ziren egoera batzuk, agian gidoian ez zeudenak, asmatu genituen eszenak agian gidoian ez zeudenak, orduan eman genion askatasun asko horri, eta orduan da gauza oso positiba, baina ere sortzen du gero montaje prozesuan, pelikula eraiki behar dela, ez dagoelako bakarrik pelikula posible bat, sino pelikula bat baino gehiago, Como erabakitzea oso ondo ze pelikula nahi genuen egin, ze piezak aldatu ziren toki, ze aldatu zen ordena, orduan hori topatzea, eta prozesu guzti horretan gauza klabe bat izan zen, Olaiak eman zizkigula bere txikitako bideopilo bat, eta orduan hori izan zen gure azkenengo como pieza klabe, digamos, eraikitzeko eta bukatzeko ponerle un lacito ez pelikulari. Eta gero horri zen soinuaren fasea, banda sonoraren fasea, ere izan dela beste fase oso ezberdin bat, musikarekin topatu Joneren emozio hori nola gidatu, musikarekin. Pelikula bat egitea da prozesu oso zail bat, eta niretzat zailena da, edo zailenetariko bat da finanziazioa, hau da, dirua lortzea pelikula egin ahal izateko, Orduan guk genuen prozesu oso luzo bat, eta ez genuen lortu dirurik pelikularen rodajerako, eta egiteko, orduan egin pelikula oso talde txiki batekin, en plan 10-12 pertsona, gehi aktoreak, berdin pelikula grabatzea. Orduan grabatu genuen pelikula inolako baliabiderik gabe, hori alde batetik da oso txarra, porque precarizas muchas cosas, Eukizuen gauzagun bat sin deseo de romantizar nada, izan zela, jendeak erabakizuela pelikula egitea bere nahi edo desiotik, eta lortu genituela beste mota askotako laguntzak, auzoko jendearenak, lagunenak, familiarenak, eta laguntza hori guztiari esker lortu genuen pelikula grabatu ahal izatea. Justo pelikula grabatu eta gero, hor jaso genuen Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza bat, eta horrekin ordaindu izan genuen ekipo guztiari. Hortik aurrera behin pelikula bukatuta, pelikula montatuta eta dena, sartu dira ere beste telebistak eta horrela, baina niri pena ematen dena da, nago superposik, lagundu digute pelikula bukatu izatea, ze pelikulako postprodukzio fasean era zaila eta luzea, baina pena ematen dit, jendeak lehenago eskonfiatu izana, baina hala ere gaude superposik eta orain pelikula egiten ari den ibilbidearekin ere. Udan egon gara pelikularekin toki ezberdinetan eta herrietan, festival txikietan pelikula partekatzen jendearekin, eta oso polita izan da bidai hori. Eta orain irailaren 12an estrenatuko dugu zinemetan, jende askoz gehiagorekin partekatu ahal izateko eta jendeak ikusi ahal izateko, eta espero dut jendea zinemara joatea eta pelikulaz gozatzea ere.